Ez, hain ditzen 2.26 ikusten. Kantaute? Interpretatzen. Olaztea. Luego sigue. Suena a todo. Suena a todas las canciones. Zeleke gorzenide hau, zeleke pasaportu atzea. Hori kantatzea peligrosoa. Auskalo ze kantatzen. Egun hon eta ongi etorri. Garizuan, Paskora bidean aurrera jarraitzen dugu. Paskoan ospatuko ditugun gertakizunak Jesusen heriotza eta piztuera alegia. Gure itxaropenaren oinarria dira. Bioz berrituz, itxaropenean erromez gara. Izan ere, itxaropenik gabe ez dago bioz berritzerik. Zuhaitz antzua izango ginateke, fruiturik gabekoa. Jainkoak gure fruitu honak espero ditu. Sufritzen darenetzat arduratzea. Jainkoa beti entzuten ditu sufritzen duenaren erreguak. Badugu ze entzuna gure munduko kaotiko honetan. Hortarako prestatzen gaitu jaunak. Gure bihotz ona ikutuz. Jainkoak bere zaintzak eskaintzen dizkigu. Evangelioaren parabolan agertzen den bezala. Pazientziz eta itxaropenez. Besteekin eta gure buruarekin aurrera egin dezagun. Zutik, eman dezagun, hasiera Eukaristiari, abestuaz zabal bihotzak errekurako.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Hauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon, eta ongi etorri Eukaristiara. Kantatu dugun bezala, gaurko Evangeliok ere hori egingo digu, ez da, ekitera, ekin, pazientzikin, baino ekin gure bizitzan, frutu honak ematen. Tan falta zaigu pazientzia, hori dana jasoko dugu gaur Eukaristian. Prestatu gaitezen, beti egiten duguneran, jaunari gure huts egiten da gure pekatuen barkamena eskatu ez. Jesus jauna, gure errua garbitzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen dezuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, salvamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz ona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko aita on eta errukitsua, on guztien iturria. Baraua, otoitza eta erruki egintzak ipini dizkiguzu, geure pekatuen sendabide. Begira bihotzonez, geure auleria aitortzen dugun hoi. Eta bizkor gaitzazu zeure erruki haundiaz, zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean. Jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esodo liburutik. Egun haietan, Moises, bere anaigarroa Jeroren Madiango apaizaren ardiak zaintzen zebilen. Basoaz bat alde batetik bestera eraman zituen eta Horeb jainkoaren mendira iritsi zen. Han, jaunaren aingeru agertu zitzaion, sasiartetik ateratzen zen zuger batetik. Moisesek begiratu zuen eta sasia zutan egonik ere ez zen erretzen. Orduan, Moisesek esan zuen, banoa, gauza harrigarri hau ikustera, nolaz ez den sasia erretzen. Ikusi zuen jaunak, basi joala begiratzera, eta dei egin zion sasiartetik eta esan. Moises, Moises, honek erantzun, hemen nauzu, eta jaunak, ez zurbildu, ken oinetakoak, lur santua data zu zauden tokia. Eta zion gainera, ni zure gorazoen jainkoa naiz, Abrahamen jainkoa, Isaaken jainkoa, eta Jakoben jainkoa. Orduan, Moisesek aurpegia estali zuen jainkoari begiratzeko beldurrez. Jaunak esan zion, ikusi ditut Egiton dagoen nere herriaren nekeak. Entzun ditut haien marmarrak, beren langile zaien aurka. Ezagutu ditut haien oinazeak. Beraz, jaitsi egin behar dut, Egitoaren eskuatitik nere herria ateratzeko, eta lur hartatik lur on eta zabalera igo erazteko, esnia eta estia darion lurraldera. Moisesek esan zion jainkoari,
Bai, jauna, joango naiz Israeldarren gana eta esango diet, zuen gurasoen jaingoikoak bidali nau zuen gana. Eta hiek galdetzen badidate, nola du izena? Nik zer erantzun behar diet? Jaingoikoak Moisesi, naizena naiz ni. Eta honela esango diozu Israeldarrei, ni naizek bidali nau zuen gana. Inkoa gainera esan zion Moisesi, honela hitz egin behar dizu Israeldarrei, jaunak, zuen gurasoen jainkoak, Abrahamen jainkoak, Isaken jainkoak, Jakoben jainkoak, bidali nau zuen gana. Hau da nire izena, behin betirako. Honela deituko nau zuen menderen mendetan. Jaunak, esana? Eskerrak zuri, jauna. Erruki utza dugu jauna, errukia eta maitasuna. Zuti prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko. Jesus, zuri beti, zuzea gure argi. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek parabola hau esan zien. Pikondo bat zeukan gizon batek, bere mahastian landatua. Ta pikubila etorri eta etzuen aurkitu. Orduan honela esan zion mahastilariari, badira 3 urte pikondo ontara pikubila natorrela, eta ez dut pikurik aurkitzen, moztu ezazu. Zertarako eduki lurra alperrik. Mahastilariak ordea, honela erantzun zion. Jauna, utzi ezazu aurtengoz. Ingurua atxurtu eta ongarrituko dut. Ea fruturik ematen duen. Bestela, datorren urtean, moztuko dezu. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna.
Guk parrokian aurtengo Garizumari izenburu hau jarri diogu. Hor idatzita daukaguna, ez da. Munduko kaosean, bihotza berrituz, hortik jasotzen dugu bihotz berritzearen deia munduko egoeratik, bihotza berrituz, itxaropenean erromez gera. Kaosa esaten dugunean, desordena eta egoera korapilotsua eta nasketa, eta, ez dakit. Hori batez ere eukitzen dugu, edo ni behintzet, sentimentu hori telebista ikustean, da, non bizi gera, ez da. Adibidez, azte honetan, berriro Gazan zu etena hauzi eginda. Eta indakoak ondoren, 700 jadanik esaten dute, ez da. Horietatik asko umeak. Benetan, ez dakit lotxagarria dela esatea, ez dakit asko esatea dan, ez da. Benetan, iruditzen zaigu, ez da gure buruan sartzen, ez da. Zergatik, kalte handia egiten dio horrek gure itxaropenari eta gure gizatasunari. Izan ere, ez egu burun sartzen, ze krudeltasunak ez du inungo arrazoirik. Hortarako ez dago arrazoirik. Ez da. Ekintza kriminala da. Batzuk esaten du, genozidioa da. Ekintza kriminala da. Umeak horrela hiltzea. Personak, umeak. Horrek esan nahi du, gizaki kriminalak edo bere barruan jarrera hori, sentimentu hori dutenak, ez dakit. Gizaki kriminalak egiten dutena da. Eta orduan, gaurko Jesusen pikondoaren parabolari jarraituz esan genezake mundua zuhaitz antzu bat bihurtu zaigula. Zertarako eduki lurra alperrik, ez da. Eta okerrena, nik uste dut, okerrena, gertatzen dana da okerrena, baina okerrena horren aurrean isiltasuna edo ez dakit. Nolaz konsentitu eta nolaz onartzen da hori gure munduan. Dudarik gabe, bihotz berritzeko premia degula garbi dago. Garizuma ez da ipui bat, ez. Garizuma zentzu sakon badu, bihotz berritzeko premia du gizakiak. Eta ez dakit, hori ere bai, itxaropena gelditzen zaigun hortarako. Oezete dugun sentitzen, ez dago zer eginek ez dago. Itxaropenik gabe ez dago bihotz berritzerik. Hori ala da. Baina begira, egoera hortan bizigea, bentzit sentibera baldima gera, eta bihotza baldima dugu, eta begiak ikusteko baldima ditugu, eta hori da sentitzen duguna, ni behintzet, eta ni bezala beste asko. Egoera hortan Eukaristia ospatzera biltzen gera, eta Garizuman, da hemen biltzen gera gure espiritu altxatzeko, ez da? Gure begira da ere altxatzeko. Eta bi mezu jaso ditugu gaurko irakurgaietan, ez da, bi mezu. Bihotz altxagarriak. Non dago jainko espiritua? Horreneko gauza galdera hori da, ez da. Non dago jainkoa? Eta horreneko irakurgaian, Itunzarreko irakurgaia zan, eta Itunzarrean zutabe diren irakurgai horietakoa,
Moises dabil Oreb mendian bere ardiak zaintzen, ihes egin du Egiptotik, hango morrontzatik ihes egin du, eta hor jainkoa azaltze zaio sasiko hartan, ez da? Erretzen, zutan baino erretzen ezan sasi hartan. Ze esaten dio hangoikoak, ez da? Ikusi dut nire herriaren neke, ikusi ditut nire herriaren nekeak, ezagutu ditut haien oinazeak. Jainkoaren espiritua hor dago. Joango naiz, esaten dio, joango naiz. Eta Israel herriak ez urte baten da bitan. Egiptoko morrontzatik askatu zen, eta bere lurrera itzuli, ez da. Beraz, izan zuten esperientzia hori, jainkoa askatzailea zela. Askatzailea zela. Egiptoko faraonen morrontzatik. Beraz, jainkoaren espiritua nun dago? Herriari begira, dudarik gabe. Horregatik guk aita gurean beti esaten dugu eta esan behar dugu. Etor bedi zure erreinua. Eta bigarren mezua pazientziarena da. Utzazu aurtengoz. Nik ongarrituko dut eta txurtuko dut eta ea fruturik ematen duen. Ara hor itxaropena duen gizon bat, ez da. Aleginduko dana. Pikondorrek frutua eman dezan. Badakigu, Jesusentzat, pikondoa eta maastia Israelen irudi da. Esaten ari da, parabola horrekin, herri honek ez ditu ematen, eman beharko zituen frutuak. Zuzentasun frutuak ez ditu ematen. Baina badia beti ere, eta gure kaosean ebai, badira beti, hainbat eta hainbat gizon eta emakume on zuzentasunaren, zenide elkartasunaren, solidaritzaren alde lan egiten dutenak. Mundu zabalean, asko. Hoi da irudi hori, utzazu, aurtengoz. Ea fruturik ematen duen. Pazientzia eskatzen digu, pikondoaren parabolak ez da. Gure buruari pazientzia eskatu behar diogu. Adinean aurrera goazen neurrian, gure buruari, eta bizitzari, pazientzia eskatzen diogu. Eta baino baitare, azken batean, pazientzia historikoa guk nahi genduken mundu berri hori pakean zuzentasunean, ez da. Pazientziz landu beharko dugu. Bakoitzak bere neurrian. Gure garaia ere, ez da itxaropena galtzeko garaia arrisku handia dugu. Baizik pazientzia izateko garaia, zuzentasunaren garaia iritsiko da. Bitartean guk lan egin dezagun. Jainkoaren denborak eta gureak ez dira berdinak. Bera da lehenik gurekin, gizakiokin, historiarekin, pazientzia handia duena. Pazientzi eraginkorra, beraz, bizitza ereiteko garaia dugu. Frutu honak emateko, alegina egiteko, eguneroko lana egiteko, zarata hundirik gabe, baino pazientziaz eragitekoa. Eta hori beti frutu honak hori dira, zenide elkartasunaren, errespetuaren frutuak. Eta horrela, konfiantza hangoikoa ganjarriz, eta hainbat borondate honeko gizon emakumeengan jarrita, aurrera egin dezagun itxaropenarekin. Hala izan dedila, zutik jarririk,
egin dezagun geure fede aitormena. Egin dezagun, otoitz, eska dezagun, Jaunaren espiritua eta bere laguntza. Eskatu dezagun gaur Bizkaiko, Gipuzkoako, Arabako eta Nafarroako eliz barrutietako elizen alde. Sinodo garaia honetan, espiritua bultzaturik, elkarrizketaren eta zuzentasunaren aldeko konpromisoan bizi gaitezen. Egigun otoitz. Krista guztiak, Jesusei lagundua sentituz, pozez gainezka bizi gaitezen, eta bizi poz hori zabaldu dezagula, arazoei aurpegia emateko, zailtasuna dituztenen artean. Egigun otoitz. Lagundu Frantziskori gaixotasunean, aulezian senti dezala zure indarra, isiltasunean zure hitza, eta lagundu dezaiola Elizaren otoitzak. Egigun otoitz. Gure kristau elkarten alde, jainkoaren hitzan konfiantza jarriz, harrera, errespetua eta laguntza ematea gure ohiko jarrerak izan daitezen. Egigun otoitz. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Hauna eukaristia honek iritsi diezagula, zure barkamena eskatzen ari gera noi, geure zenidei barkatzen jakiteko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. hauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, haunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun aita beti guk zuri eskerrak ematea, hauna aita guztiz santu. Zure seme alabei, garizumako denbora salbagarri hau ematen diezu, eraberritu daitezen, eta horrela bere grina txarretatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen, betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, iren guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka, zure bizira. Osana zeruko Bekatua jaunaren izenean, datorrena. Osana zeruko Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik. Berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizude hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzea, zure bihotza Deu aiko
aldetik, aita guztiz ona, zure seme Jesu Kristo, gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Begira aita ona, begi honez, zeure Elizaren eskaintza honi. Bere burua guretzat eman duen Kristoren eskaintza da. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta betieran. Eramazu jauna zure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun herri osoarekin. Zabalitzazu gure begiak, zeniden beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asmaditzagun. Nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu, Kristoren antzera, taren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela, eta zure Eliza izan dadila, benetan egiaren eta askatasunaren testigu, bakearen eta justiziaren lekuko. Horrela, gizon emakume guztiak, itxaropen berrian sendo daitezen. Eta izan gogoan aita ona, Kristoren bakean hil diren gure zenide hauek. Ignacio Garate, Jose Mari Larrañaga, Matxo Aldalur eta Luis Irureta hauen heriotzaren lehenengo urtebetetzean. Ignacio Laskibar, Antonio Maria Egile Hor eta Pedro Gorostidi, Pilar Azpitarte, Jose Urbieta, Jose Iturbe, Carmen Irizar, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Ángeles eta Rita Zubizarreta, Antonio Urzelai, Luis Larrañaga, Mari Carmen Azkoitia, Brígida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Usin, Guillermo Aldalur, Tere Arzalluz, Manuel Azpiazu eta emazte Nati Larrañaga, Edurne eta Andre Zuzin, Ana Francisca Aiertza eta bere senar Jose Manuel Landa, Carmen Lizarralde eta Maria Isabel Lete. Gure zenideak, zure zerbitzariak, egizu goza dezatela zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Eta lur honetako gure ibilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betiko, han zurekin biziko gera beti, eta jainkoaren ama Maria doatsuarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bateginik, zu goretxiko zaitugu eta hundietxiko, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun.
ezin diegu ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik eta emaiguzu zure pakea. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari, munduan dauden bihotzoneko gizon emakumeei eta mundua duen beharra. Eta zure gogoa den bezala, eman munduari pakea eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duana. Zorion zuak onen maira deituak, hauna ni ez naiz ino zure etxean sartzeko. Zazu hitz bat eta zeratu.
saldua naiz, biarrilko naute, aitaren ganako, denbora zait bete, ona orain zenbat, zaituzte da maite. Hortu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoitz. Gida ezazu jauna, zeure fededunon bihotza. Eta eman errukitzu zeure zerbitzarioi grazia hau. Zuganako eta lagun urkoaganako maitasunean iraunez, zure aginduak oso-osorik betetzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Oharrak, bihar, astelena, asteartea eta asteazkenean, martxoak 24, 25 eta 26. Garizuman egin ohi ditugun hitzaldiak izango ditugu parrokian, arratsaldeko 7:00. Islariak Fernando Prado gure gozaia, Mikel Aranguren bikario nagusia eta Lucia Alberro Elizbarrutiko idazkari orokorrak izango dira. Eta behaien gogoeta gaur egun hain beharrezkoa dugun itxaropen ingurukoak izango dira. Eta gaur, hirugarrengo garizomako igandea, mezu hau usten digu. Itxaropenik gabe, ez dago bihotz berrizerik. Eta apaizaren bedenkapena hartu hortik, abez dezagun bada, jubilio honetako erezerkia.
zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakea, Eskerra aiko hori. eta igande ona igaro. Zorionak ba.